zinuka. Gela barruan txintxoak, euskera hasi eta buka. Mate biolite eta natur, eta soinketan batuka. Hemen erderak ez zulekuri, ezika eta ezuka. Irakasleak gelatik ospa, eta komerik hasi dira. Gertakari bitxi eta raro, datorkigu belarrira. Naiz eta gela barruan egon, mingainak egin du bira. Bapatean euskara ilundu, eta erderak diztira. Gelatik atera pasillora, ta ez da egon behar zain. Topatuko den izketa ekaitzak, guztiko gaitu buruz gain. Batek eta lariketa demate, besteak esakau bikain. Hizkuntz nasketa hau aztertzeko, bihurtu beharko euskaltzain. Horaz garaia iritsi eta, hasi da deskojonua. Euskaraz egiten du makanak, ematen dut abagua. Aquí lo guay es el castellano, harrapatu batonua. Horaz garaia eta euskaraz, ez da burut izanua. Eta hau gutxi balitz lagunok, horra gurasoen zama. Aurrekin euskaraz saiatu bai, eta enekan lana. Dakienak ez du hitz egiten, eta ez dakinak desgana. Balioan gurasoen aldetik, berdenak tarifa plana. Bertso hau hasitako lekura, bueltatu gara gu berriz. Nagoetez baldin bada enteratu, ikus beza letra larriz. Ikastoran bertxota eginez, provokazioa egarriz. Oso kontu serioa data, konpondezagun bai irriz. Batuko den izketa ekaitzak, guztiko doi buruz gain. Buelta, bat, bi, ja. Aquí lo guay es el castellano, harrapatu batonua. Joa gainoa. Cállate. Bat, bi, ja. Eta gutxi balitz lagunok,